Argazki honetan agertzen den gizona agian ezagutzen duzue. Bera da Richard Feynman. Oso fisikari ezaguna, zelebrea, batzuentzat agian zelebretarikoa izan daitekena, azkarra ere, nola ez. Pilo bat arlo diferentetan lan egin zuen. Adibidez, besteak beste, berak formulatu egin zuen mekanika kuantikoaren beste formulazio bat, beste ikusteko era bat. Bera definitutako ibilbideen integralen bitarteko formulazioa. Izatez baita materia kondentsatuen fisikan ere lan egin zuen, helioaren superjariotasuna aztertzeko. Eta arraro ematen badu ere, bere hitzaldi batean nanoteknologiaren hasiera nolabait proposatu egin zuen. Berak ikusi zuen nolabait, ez zegoela atomoak mugitzea, ez zuela apurtzen fisikaren oinarrizko legerik, eta orduan zegoela lekua nolabait atomoa manipulatzeko, eta nanoteknologiaren hasiera suposatzen zuela. Baita, Bigarren Gerra Mundialean parte hartu egin zuen, eta bomba atomikoa sortzean ere parte hartu egin zuen. Eta Nobel saria ere jaso egin zuen, 1956 urtean jaso egin zuen bere Nobel saria. Hau da, itzelesko fisikari handia dugu, baina begira zer den mekanika kuantikari buruz esaten zuena. Hau da, lehenengoa dugu, berak esandakoa, 1982 urtean, irakurriko dizuet, hementxe agertzen dena. We have always had a great deal of difficulty understanding the world view that quantum mechanics represents. At least I do. Because I'm an old enough man that I haven't got to the point that this stuff is obvious to me. Okay, I still get nervous with it. You know how it always is. Every new idea, it takes a generation or two until it becomes obvious that there is no real problem. I cannot define the real problem. Therefore, I suspect there is no real problem. But I'm not sure there is no real problem. Nahiko zaila egiten zitzaion berari ere mekanika kuantikoaren ondorioak eta ateratzen zana hori onartzea, ez? Hortxe hementxe agertzen den hitzetan ikusten den bezala. Oso arraroa egiten zitzaion, arraroa berari horren zelebrea eta horren azkarra izan da. Guri zer ezanik ez, guri ere arraroa egiten zitzaigu gaur egun, ondo sakonki pentsatzen badu ere. Hau da berak esandakoa 1982 urtean. Eta aurrerago 1965 urtean bituz esaten zuen. I think I can safely say that nobody understands quantum mechanics. Horragoa da, Eta izatez, nolabait, zen neurritan guk ulertu egin dezakegu, eskuekin nola harrapatu hortik ateratzen diren ondorioak, nolabait gure egunean ikusten dugunarekin horren urrun egon da. Beraz, hori horrela izan da, guretzat oso importantea izango da mekanika kuantikoen oinarriak ondo finkatzea. Eta gai honetan izango dugun helburuetariko bat hori izango dugu. Lehenengo eta behin, argi eta garbi utzi behar dugu zeintzuk diren ontzat emangoten ditugun puntuak. Zeintzuk diren mekanika kuantikoaren postulatuak, eta gero hortain oinarrituta atera ditzakegun ondorioak. Baina, postulatuak argitu beharko ditugu. Zeintzuk diren ontzat ematen ditugun puntuak. Gero, beste gauza bat, guretzat interesante izango dana, da nola mekanika kuantikoa erlazionatzen den mekanika klasikoarekin. Nolabait, daukagun partikulen masa oso handia izan da, mekanika kuantikoan ikuspuntua eta mekanika klasikoa bat egin behar dutelako. Hemen ere horren inguruan zeo zerraipatuko dugu ere. Eta bestaldetik ere, ikusi nola erabiltzen dugun hementxe magnitude fisikoekin lotutako eragile linealak izan da, eragile linealekin guk lotu egin dezakegu matrize bat. Hori dela eta orduan, mekanika kuantikoa matrizen bidez, mekanika kuantikoa adierazi egin dezakegu, formulatu egin dezakegu mekanika kuantikoa matriza erabiliz. Ikusiko dugu ere hori nola egin dezakegu. Beraz, orokorki esan da, gai honetan daukagun helburua
izango da oso ondo jartzea mekanika kuantikoaren oinarriak, eta gero hurrengo gaietan, oinarri horietan oinarrituta, ateratzea hainbat ondorio diferenteak.